nagusia da, itsaso bezalako haurrak jendeari gerturatzea, ez? Eta gizartearen nolabait kontzientziatzea, hori, ez? Beraiek dauzkaten beharrez, ez? Eta horretan laguntzea. Ez? Eta beraiei esku ematea, ez da? Dokumentalaren ideia sortu zen Itsaso, dokumentaleko protagonistaren ama nire laguna delako. Eta, bueno, helburua da, jendeari orokorrean ezagutzera ematea zein den ezgaitasun neurologiko larriak dituzten haurrek bizi dutena eta beraien familiek ere bizi dutena. Beti ere ikuspegi positibo batetatik, izan ere sarritan pentsa dezakegu, bueno, ez? Arazo larria dela eta ikuspegi agian negatiboa izan dezakegu horrelako egoeren inguruan, baina ez. Dokumentalak erakutsiko du horrelako haurrak badaukatela oso bizitza aberatsa eta beraien familiak ere bai. Eta modu positibo batean ikus daitekeela horrelako egoera bat. Itsasok ezin du hitz egin, baina irribarre egiten du. Eta txokolatea ikaragarri gustatzen zaio. Zergatik, ikusten dugulako askotan jendeak esjakintasuna dela eta beraien gana gerturatzeko beldurra daukala edo jendeak ez dakila nola komunikatu beraiekin edo zer behar dauzkaten eta behar horien berri ematea ere bai, ez? Azkenean gizarteari, jendeari eta nola baiteko normaltasuna ematea, ez? Nik uste dut, ezoikoa dan guztiari gaizki begiratzen diogula, ez? Normaltasun horretatik urtetzen den guztiari, ez dakit gaizki edo desberdin begiratzen diogun, ez? Eta, nik uste dut, dokumentalaren helburu nagusia hori dela, ez? Jendea sentsibilizatzea, eta, horrelako aurrengandik gauza asko ikasten direla, ez? Ni beti esaten dut, niri itsasoak gauza hon asko eman, berarekin asko ikasi dut, eta ez nuke aldatuko, ez? Igual berak sufritzen duenean, momentu horietan, sufrimendua kenduko nioke, ez? Beste hor bat kenduko nioken bezala. Baina nire gauza hon asko eman, eta uste dut, aberastu egin nahuela, zentzu askotan. Orduan, beste batzuk ere izan dezatela aukera, holako aurrekin aberasteko, ez? Jaiotza normala izan zen, gainera ni oso gaztea nintzen, eta 4 hilabetez euskala, ohiko errebisio baten esan zigun pediatrak zuela burua oso ondo mantentzen. Gainera siesta ordua zen, eta orduan berak esan zigun, ziurrenik izango da ordua dela, baina badaezpada begiratu egingo diogu. Eta orduan berriro hasi ginen proba guztiekin, kromosomen probak, elektroencefalogramak, ez dakiz zer. Eta hasieran ezer kezuen ezer baieztatzen. Eta oraindik ere ez dago ezer baieztatuta, ez? Askotan ez duen badirudi Rett sindromea dela, badirudi Angelman sindromea dela, edo badirudi ez dakiz zer, ez? Genetika konturen bat da, hori badakigu, baina ez dakigu zer. Orduan, zuk hasieran ez dakizunean nondik nola zabiltzan ere, eta medikuek esaten dizutenean, ez dakizain proba egin diogu, eta ez du ezer ematen eta dena ondo dago, esaten duzu, medikuek esaten badizute, heltzen da adin bat, itsasok 8 hilabete zituen gauzak eskuarekin hartzen, edo esen esartzen, ibiltzen asterik, pentsatu ere, probek ezer baieztatu esarren, hemen zerbait gertatzen da, ez? Eta orduan, hor apurra galduta sentitzen zara. Eta gero badaude garaia gainera ez duzuna sinisterik nahi, ez? Probek ez badute ezer baieztatzen, ez da ezer gertatzen, alperra izango da, beranduago hasiko da, ez dakiz zer, ez? Baina, denborak azkenean arrazoiak entzen dizu, ez? Eta zerbait gertatzen da, ez? Bere garapena beste ritmo bat dauka, ez? Eta, zentzu horretan gogorra izan zen.
eta nola komunikatzen zara, jo, nik askotan zuk esan duzun hori esaten dut, ez, aur jaio barri batekin ere nola komunikatzen zara. Berdin, azkenean badakizu zer behar dauzkan egiten, negar egiten duen gozea daukala, edo beste zerbait egiten duenean jolasteko gogoa daukala, itxasorekin gauza bera da. Ez da inzaia, gertatzen dana, karo, ja beste gorputz bat ikusten diegula, ez? Ja nagusiagoak dira, eta ez dakit, ume txiki bati bezala. Berdin. Dokumentalak bilduko lituzke bere baitan lau atal. Lehenengoan Maier eta Itxaso eta beraien bizitza kontatuko genuke. Beste bigarren atal batean lagunen testigantzak jasoko genituzke eta beraien esperientziak eta nola aurre egin dioten egoera horri, zer ikasi duten eta zer ikasi dugun Itxasoren inguruan. Familiak eta lagunak, batez ere, gertukoek. Batez ere, hasieran bai pentsatu genduela igual profesionalek ere parte hartzea eta hola, baina oso teknikoa zan, eta orduan dokumentalaren helburua ez dakit, teknismo hitz egitea esan, bezik eta zibilizazioa dan ez helburu nagusia, azkenean uste dut horretan oinarritu zela. Hirugarren atal bat aurrek osatuko lukete, eta aurrekin apur bat beraiekin landuko genuke zer nolako ezagutza duten, horrelako umeen inguruan, desgaitasunik ez duten umeen atala izango litzateke, eta laugarren atal bat animazioa izango litzateke. Atal hau bereziki importantea da guretzako, ze oso ikutu goxoa ematen dio dokumentalari eta animazioaren bitartez kontatuko dugu zer den Itxasoren eguneroko bizitza eta zer den horrelako haur baten ezgaitasuna. Bai fisikoki eta bai psikologikoki eta, Badago bere irudi alterregoa edo, Itxasne, dana, da hori marrazki bizidun bat, eta kontatzen den egoeraren arabera kolore aldatzen joango dena, ez? Ze, hori, helburua sentsibilizatzea denez, bai nahi gendula izatea, formatua erakargarria, eta jendeari gondolduko zaiona polita eta baikorra, ez? Hauen beharrez hitz egiteaz aparte, behar bereziak dituzte eta horiek aldarrikatzeaz aparte, ez? Erakargarri batean gerturatzea, ez? Dramari gabe, eta esan ez bizitzaren parte ere bada, gaixotasuna bizitzaren parte ere bada, hau existitzen da, baina ez dakit, dramarik egin gabe, azken finean. Alik eta jende gehienaren gana iristea da. Orduan, guretzako oso garrantzitsua da ere bai aurren gana iristea. Dokumentalaren formatua berez ez da aurrentzat, izan ere lagunen adierazpenak eta aurrentzako ez dira oso... Ez ginateke helduko aurren gana lagunen adierazpenekin, baina animazioaren bitartez bai. Orduan, animazioa pentsatu da, atal ezberdinetan osatuta dago, eta atal horiekin dokumental labur bat egin nahi dugu aurrei zuzenduta. Aurrei zuzendutako hizkuntzarekin eta beraiek ulertu eta gozatzeko modukoa. Eta asmoa hori da. Dirubilketa egiteko blog bat zabalduta dago, Emadazu eskua deitzen da, eta interneten sakatuz gero ateratzen da, eta bertan ikus daiteke bai orain arte egin dugun lana, bideo bi ikus daitezke, eta kontu zenbakia ere bai ikus daiteke. Aportazioak 10 eurotik aurrera egin daitezke, eta guk eskaintzen duguna da, dirua jartzen duen jendearentzako, eskaintzen duguna da aldean zerbait ematea. Edo bere izena jarriko dugu blogean, laguntzaile gisa, edo diru kopuru batzuetatik aurrera, dokumentalaren estreinaldirako sarrerak eskuratu daitezke, edo DVD-ak, enpresa edo erakunde bat baldin bada dirua jartzen duena akordio batetara iritsi gaitezke beraiekin dokumentala aurkeztera joateko beraien egoitzara, eta bertan jasota dago dena.
Bakoitzak bere erara aurrera egiten du eta aurrera egiten laguntzen diote. Nik beti esaten dut, niri itxaso gauza on asko irakatsi dizkit eta aberastu egin nau pertsona moduan. Batez ere hori oinarrizkoena baloratzen, Osea, egunerokotasun hori baloratzen, garrantzitsua den ondo egotea eta lasai egotea eta beste gauza pilo bat, eta jendeari beste erabaten begiratzen, begietara begiratzen azkenean,